Atlantik zititik ekarri behar duzu paketea. Harrax kasinoan sartu eta Blackjack jokorako diren mahaietara turbildu. Hogoita bat garen mahaian Walter egonen da, kartak ematen. $5 jokatuz milioi bat irabaziko dut, esaiozu. Eta berak adieraziko dizu hortik aurrerakoa. Emadazu zure telefonoa eta nik deituko zaitut, noiz joan behar duzun abisatzeko. Ez duzun ere telefonoaren beharrik? Helbidea ezkutuan mantendu nahi zuen. Egunero kafetegiko sukaldean egoten naiz. Garaioaren ondoren ordainduko dizut lehen zatia. Eta azkena, bigarrena. Zuk ordainduko aldidazu? Nik neu, bai. Lehorrak izan ziren Katerinan hitzak. Josebak kolpe bizkorrez bere txetik atera, itxi eta igogailua hartu zuen. Presakak luzatu zuen atalia. Atezainak egunkariaren irakurketa utziz, nolabaiteko harriduraz behatu zion, gabonik esan gabe kristalezko arte bikoitzak gurutzatu zituen mutilari. Hotelera heldu zenean, Gregori zain zegoen. Josebaren pausoak sumatu zituenean, gelatik irten zen. Zer moduz joan da, begietako zuriak zirudien galdegile. Ba, emakume horrek izorratu egin nahi nau, baina kostako zaio. Erne ibil zaitez. Guazen nire gelarat garagarno bat edatera eta kontatuko dizut. Zer ordu da, hamaiketara doa. Hori hotza kalean. Gelako sarrailek hotz handia atera zuen eta oiartzuna atez ate pasabidean aurrera joan zen. New Harlem Hotel gaizki argituan. Garai horretan, agian, beranduxeago, Manatango mendebaldetik autogorri bat, Tom eta Angie barruan, abiatu zen Central Park gurutzatzera. Kaleetan inor guti zebilen. Otoale batzuk pasatzen ziren abiada handiz. Besterik etzen nabarmentzen hiriaren azal negutan. Joseba joan da bakarrik geratu zenean, Katerinek telefonoz deitu zuen. Lehen bizi bat zenbakia markatu zuenez, deia urrutira zen. Hor alda, Walter? Lortu dut garraiolaria. Konfiantzakoa, bai. Ilegala da, bisaturik gabea. Bai, gaztea da, 25 urte. Oaxak eman dizkiot. Noiz esan eta hantxe izanen duzu. Bi garraiotarako esan diot. Gure eskuetan dagoenez gehiagotarako, noski, nahi dugun arte. Bestela, garbi. Ez dio poliziari jauz esanen, lasai. Nire eskuetan dago. Nik ordainduko diot, bai. Bestei bezala. Kontra zeinua eman diot, badakizu. Oarkabean pasatuko da mutilau. Bai, lasai. Ez dakit jauz. Ederki, gabona.